itzultzueran, Jesukristo gure jaunaren bitartez, Senideok, jainkoak bere semea bidali du emakumeagandik, eta legepean jaioa gu legetik askatu eta seme egiteko. Gorespen eta gurtza beti emakumeagandik jaio denari. Mariagandik eman digu jainkoak bere semea. Eta arez gero bera dugu gure jaun eta salbatzailea. Senide maiteok, 9 urreneko 4. egunaren buruan, otoitzera bildurik aurkitzen gara, geure ama Mariaren ondoan. Berak erakutsiko digu eguneroko bizitza txikiaren handitasuna, inork ez bezala. Izan ere gaur, berri ona gure kulturan bizi behar dugula eta eguneroko zereginetara bildu gara. Ez daukagu handikerietan ibili beharrik. Eguneroko lanaren jardunean berri ona bizi eta iragarri dezakegu. Eta horixe da gure jaunak eskatzen diguna. Eguneroko biziera txikian jainkoaren lankide izaten ari gara eta haren erreinua gizartean eraikitzen. Hainbeste balio du gure egunerokoak. Maria bere semearekin Nazareteko sukaldean ikusten dugu, apal eta txiki. Hantxe jainkoaren misterioa garatzen eta gozatzen. Guk ere, geure bizitzaren txikitik, kanta ditzagun jainkoaren asmoa. Kanta ditzagun jaunaren alabantzak. Baina joan da zure haserrea, da pozez nauzu bete. Jauna baidan ere indarretak bera izan da nere salbame. Egun hartan hau esango duzue, eskerra jaunari, haren izena oiu egizue. Kanta jaunari egin bai ditu aipatzeko ezagutu bezate hau lur
guztira osoa. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Agero ama onetsia, osasunaren iturria. Jainkoak zaitu, Ama Maria, bedeinkatu, eta zugatik guk hartu dugu bizi fruitu. Erruki bekigu jainkoa bedeinka gaizala, ager dezaigula aurpegi alaia. Ene jainko ospa zaitzate herrie, ospa zaitzate herri guztie. Zintzo bai dituztu gidatzen herria, eta zaintzen lurrean atzerria. Lurrak bere uzta eman du, jainkoak gure jainkoak bedeinkatzen gaitu. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Jainkoak zaitu, Ama Maria, bedeinkatu, eta zugatik guk hartu dugu bizi fruitu. San Mateoren evangeliotik. Herodes hil ondoren, Joseri jaunaren aingeru agertu zitzaion ametsetan Egipton eta esan zion: Jaiki, hartu aurra eta ama eta zoaz Israelera. Hilak baitira aurra hil nahian zabiltzanak. Hartu zituen Josek aurra eta ama, eta Israelera joan zen. Baina jakin zuen Herodesen ordez honen seme Arkelao zegoela Judean errege, eta beldurra sartu zitzaion
ara joateko. Eta ametsetan adierazi zitzaiolarik Galileara jo zuen, eta Nazaret izeneko herrian jarri zen bizitzen. Horrela bete zen Jainkoak profeten bidez esana. Nazaretarra esango diote. Jaunak esan. Evangelioa zabaltzea eguneroko bizitza. Evangelioa bizi eta eskaintzen ari diren kristau gehienak ez dira Evangelioa zabaltzera bidaliak ofizialki. Baina horregatik ez dute gutxiago sentitzen egin zaien deia. Jesusen maitasuna ulertu duen orok testigu izateko deia jasotzen du. Eta testigu izateko poz hori ez dio inork kenduko. Pena handia izan da, Evangelioa zabaltzea apaizen eta erlijiosoen eskuetan uztea. Gizartean denak kristau ziren kristaualdi hartan, ulergarria izan zitekeen eginkizunak neurri batean banatzea. Gaur ordea, gizartea hainbeste deskristautu denean, alden bizkorren itzuli behar dugu evangelizazioa eguneroko bizitzara. Hori dala, esan genezake laikoak evangelizazio eginkizun berriak hartu behar dituela bere gain parroki elkartean, eta ez bakarrik umeen katekesia, baita unibertsitatean edo eguneroko eginkizunetan. Eleiz erakundea ez da gaur egun askorentzat erreferentzia baliozkoa. Beraz, laikoari tokatzen zaio erreferentzia izatea bere bizieraz eta hitzez. Hau da kleriko eta laikoen artean egin beharko den lana. Azken batean, guztiok esperientzia berak lotzen gaitu, eginkizuna baino areago dagoen bizikizun berak. Jesusekin eta beraren evangelioarekin topo egin dugula. Nazareteko emakume xume hura ere misiolari agertuko zaigu bere eguneroko eginkizunetan. Senideok, gure eguneroko bizitzari, eguneroko jarduera arruntari,
Jainkoaren erreinua eraikitzeko ahalmena eman zaio. Gure eguneroko lana erreinua ereiteko lana da. Erreinuaren aldeko lana eskatzailea burutzeko adorea eskatu behar dugu. Deno batera eska dezagun, santutu ezazu Jauna gure lana. Jauna, mundu hau hobetzeko asmoz ari diren langileen alde eskatu nahi dizugu. Naiz eta bere lanaren emaitza askotan ez ikusi, ez dezatela etxi. Mundu hobe baten aldeko oihua egiten dugu esanez. Santutu ezazu Jauna gure lana. Jauna, etxeko lanean ari diren gurasoen alde eskatzen dizugu. Batez ere amen alde. Naiz eta eskerronik ez jaso askotan, ez dezatela alde batera utzi familia izitzeko lana. Lanean saiatzeko bihotza eskatuz, esaten dizugu. Santutu ezazu Jauna gure lana. Jauna, lanik gabe edo gaixotasunagatik lanik egin ezin da aurkitzen direnen alde ere eskatzen dizugu. Emaiezu esperantza ez galtzeko adorea. Emaiezu maitatzen jarraitzeko barru handia. Egon beharrean aurkitzen direnen alde esaten dizugu. Santutu ezazu Jauna gure lana. Jauna, Mariak eguneroko lan txikian eraiku zuen zure mundua Nazareteko jarduera xumean. Ark ipini zuen fedea eta bihotza ipini ditzagula gure eguneroko lanean, zure erreinuaren aldeko lanean. Mariaren bihotza eskatuz eta eskertuz esaten dizugu. Santutu ezazu Jauna gure lana. Jauna, bihotza beteko esker ona daukagu. Erantzukizuna handia eman diguzu, zure erreinua eraikitzeko ardura eman diguzunean. Emaguzu zure borondatea betetzeko argia. Gure bidez, egizu zuk nahi bezalako mundua. Egin gaitzatzu zure erreinuko langile. Hala eskatzen dizugu, Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez, eta Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, esper nostra salve. a te clamamos, Exures filiebe, a te suspiramos, gementes et flentes, in a lacrimarum vale. Ella ego, advocata nostra, in los tuos misericordes oculos, haznos converte. Jesús, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Maria bit, otoiz gure alde jainkoaren amadone horre. Jesu Kristoren aginduak irabazi ditzagu.
Maria bitarteko, jaunaren grazia lagundakigula beti. Amen.